Bueno, ba, euren abaitza, gaia hori da, eta bakotxak ba, 10 minutuz edo azalduko dau, gai honen inguruan berak uste dagoena. Orduan, bon, Josiren gandik hasita, holako rondatxoa deingo dugu, gero galdera batzuk luzatuko dutxedaz, eta zuen mei bado zuen parte hartu, ba, familia artean gagoz, hasi gela zai, galdetu dauz. Eskerrik asko, Julen, arrastion. Ez dakit plaza hundia jarri duzkuzue, eta ni txiki sentitzen da, zen nengo jene egon arren. Eta gero esan egiten da, inor ez dala profeta bere herrian da, aizue hortik ez. Gerra ez da, gerra eta literatura. Gonbidapena jaso nebanean, gonbidapenak horrelako esaldi bat jartze bat, ez da? Gerra eta literaturari buruz berba egiteko, zeren mondeutza euskal literaturak gerrari edo, ez da, horrelako badera bat planteatze ban Julenek, ez da? Eta nik pentsatu neban, literaturak zelan tratatu dauen gerra baino, agian gerrak zelan tratatu dauen literatura, horretaz ere itzegin zitekila, ez da? Ta alderdi hortatik, nik atzera ingo nuke pizka bat, 10 minutu daukadaz, baina pizka bat ingo nuke atzera, eta esan, 20. mendearen hasiera, ba, artearen eta literaturaren ikuspuntutik begiratuta, gure inguruan, Europa, erratan, ba, oso emankorra izan zela. Horrelako haustura bat planteatu ebala iraganarekiko, ez da? Eta horrelako abanguardismo lerro batzuk zabaldu zirela Europan, ez da? Literaturan, arte plastikoetan, ba, espresionismoa, kantizki, kubismoa, surrealismoa, holakoak, ez da? Eta ez hito horretan, baina gure artean ere bai, ba, horrelako pizkunde moduko bat bizi izan eban, ez bakarri literaturak, ezta? Kulturak, gerra horrean, ezta? Euskal irakaskuntzaren astapenak, ba, lehenengo ikastolak, lehen eskola liburuak euskaraz, gerra horrekoak dira, anekdota bat kontatuko dutzuet, Arkotxan, hor, ezta? Diputazioak eskola barriak eta zabaldu behar zituela eta bialdu eban inspektore bat, galdetzera, zuzen ere, Arkotxan, gerra horrean egin behar ziren zera barriadako eskola barrietarako, diputazioaren eskoletarako, galdetzen irakasleak izan behar eban euskalduna ala erdalduna. Eta euskalduna ekarri ben irakaslea nore eta arkotxara, ez da. Gerra horrean bizi izan da, ba, beraz, horrelako euskal gintzaren, ba, ez dakite, buntzada hundi bat, ez da. Eta gerra horrean, lirika eta dramatika oso indartzuak edo izanete diren, esan izan dugu beti, ez da. Eta horrelako borroka bat planteatu izan da, lirika eta dramatika indartzu horien artean, ez da? Alde batetik igual populismoa, teatroan, eta horrelako elitismo bat lirikan, ez da? Baina, bueno, narratiba etzan, oso indartzua, esaten denez, kasetaritza agian bastante indartzua edo izan dut esan, ez da? Eta gerra etorri izan, eta eriotza eta erbestia besterik etzan geratu gure artean, ez da? Kulturak hori izan zuen, erbestia eta eriotza, Lizardi, Aritzola, Osetar Rasoi desberdina direla eta gerra ostia zeren bizi izan. Pizkundearen etena. Orduan, euskal literaturak zelan tratatu dauen gerra, ba, horretaz hitz egingo dugu, baina gerrak zelan tratatu dauen literatura, ba, hor dago eta ez da oso gustokoa emaitza, ez da? Gerra zibilari buruz erretik idazten dugun edo, ba, asko idatzi eta dan, gero azalduko dutzue belaunaldiak, nobelistak zertaz hitz egin daben eta barrezta. Asko idatzi eta esan egin da Espainiako gerra zibilari buruz, eta nik esango nuke batzuetan akaso agian gehi egin. Eta beste batzuetan akaso askotxo, ez da? Eta zenbait kasutan behar badak gutxi zamartxo. Gerra horrek gure herrian utzi zuen arrastua oso luze eta zabala da, baina baita ere lausoa esan dukenik. Alegia, kontu asko daude kontatu gabe, batzuk kontu batzuk gorde da bezalako eta beste batzuk gorde da bezalako. Ez da, eta literatura baliagarria izan daiteke zenbait ikuspuntutik behiratuta, ba, kontu horiek azalera ekarteko edo, ez da? Eta kontu horietako asko eta asko, ba, nik uste dut hobeto dago zela azalean, behan baino, ez da? Xabier Letek bere azkeneko kantaldia esatera nimen, baina kantaldi itzaldiak izaten ziren Letterenak, eta azkenean ikustu dut asko zaz gehiago izan zela itzaldia normalian baino gehiago. Ez da, hartan,
Zaberatek esan zuen, esan, bizitzak zerbait erakutsi baldin badio, hori esan dela biktimak sortzen dituela bizitzak berak, ez da? Biktimak sortzen ditu egunerokotasunak, eta berak esate ban, biktimak sortzen dituela injustiziak, biktimak sortzen dituela diktadurak, biktimak sortzen ditu gerrak. Eta nik idatzi dudana, ba, holako biktima batzuei buruzko gauzak izan dira, ezta? Biktima batzuk zuzen zuzenean gerra berak sortutakoak, eta beste biktima batzuk izan dira, bai zuzen ere, ba, testuinguru horrek sortutako biktima kolateral esaten direnak, baina biktima direnak, ezta? Lehen Julenek aipatu da, ba, saria, ezta? Ta, sari hori eman behar ustiela eta galdetu ustean lagun bateke, eta zuk gerrea zer dan definituko zenuke? Zer dan gerra? Eta esan eutzen, ba, gerradok horrelako egoaiz etxar bat. Dan arrotzen dagoena, ez da? Arrotzen dagoena eta txarra. Baina arrotu egiten dago, ez da? Egoaiz etxar bat, ez da? Era guztitako hautsak arrotzen dituena. Eta gerriadok ginarre bat. Bastar guztiak esko batzen dituena, ez da? Eta gerriadok gozearen modukoa. Ez eronik ez daukana. Eta horrek, izatez horrela, ba, horrek aukera handiak ematen ditu idazteko, personajeak kokatzeko, testuinguruak sortzeko, horrelako atreso batzuk eraikitzeko eta betiko gauzei buruz hitz egiteko, ez da, baina baita ere bide batez gure historia eta gure memoria azaleratzeko, ez da. Gerra batean esan hori da, bi bando egoten direla, ez da, eta eskoletan horrela esplikatu duzu, ez da. Gogoratzen baldin baduzu, ba, gerra napoleonikoetan, ez da, ba, kontatzen da, 1812an, ara gertu zala, Moskura gertu zala Napoleon, bere tropakin, eta han, ba, bi bando, rusuak eta frantsesak. Edo, badin eta onago etorten baldin bagara, ez da, ba, bi bando, ba, 1916 urteko gerra horretan, ba, republika eta frankistak, ez da, republika eta franko jarri ziren aurrez aurre, lubakietan, kartzeletan, era guztietan, ez da. Baina, pixka bat pentsatzen hasita, nik esango nuke, gerretan, denetan, ez bakarrik gurean, danetan, aurrez aurre dagozan bandoak ez direla eskoletan esplikatzen diren horrek. Nik esango nuke, bandoak direla gerretan eta gerra guztietan bizidunena, bizirik ateratzen direnena eta hildakoena, ez da? Eta gerra guztietan errepikatzen dira bando horrek. Nik aldi ikusten dut, ez da? Batzuk ataratzen dira bizirik eta beste batzuk, ba, ez. Eta bizirik urten dako hoien artean ere, danak ez dira igualak, batzuk gerra irabazi dabe eta beste batzuk gerra galdu dabe, ez da? Orduan hor, kontrasan asko sortzen dira, eta horrek, ba, niretzako material literarioa handia moten dabe, ez da? Eta alderdi hortatik, ba, nik gerrari, parkatu lan esatia, baina eskertzen dutzat aukera hori emotia, ez da? Adibia, eraikitzeko personaje batzuk, eraikitzeko kontestu batzuk, eraikitzeko horrelako ezin egon batzuk, ez da? Eta eraikitzeko historio batzuk. Nik idatzitako goietan, historia hor dago, ez da? Baina ez dut historia kontatzen. Horretarako historiadorea dagoz. Ba? Orduan, nik historiari kendu dutzat segundo bat, historikoa, eta segundo horretatik eraiki dut, ba, edo novela bat, edo ipuin bat, edo dana dalako, ez da? Alde hori hortatik eta memoria historikoa rekuperatzen ari garela, ba, nik errebindikatu nahi nioke, abiatuz Gabriel Arestiren zera esaldi famatu hortatik, ba, nire aitearen etxea defendituko dut, nik eskatu nahi nioke, ba, memoria egiten dugunean, memoria historikoa edo egiten dugunean, gure aitearen etxea defenditzen dugunean, ba, kontuan hartu beharko dugula, ba, etxeetan gela bat baino gehiago egoten dela, bai? Eta bandoak, ba, en fin, ez da, danak ez direla egoten gela berean, igual gela diferentetan egon daitezkela, eta gela, gela horrek, ba, izan kolore desberdinekoak izan daitek izala, eta, bueno, ba, ba ez dakit, susmoa daukat eta impresioa daukat, eta horrengo lagunak zuzenduko nabe, seguro, impresioa daukat guk gerrari buruz idatzi dugunean, sarri askotan ikuspuntu batetik kontatu dugula gerra hori, ez da, igual oso manikeoak izan garela ikuspuntu zea batetik begiratuta, ez da? Gerra kontatu dugu gu galtzarkuk, galtzaniok, guri egin duzkuena eta guk sufritu duguna, ez da? Baina, baldin eta gerra batean, nik esaten dudanaz, ba, aurrera eginez, ez da? Bi bandoak baldin badira hildakoak eta bizirik atera direnak, ba, nik uste dut, ez bakarrik gu galtzaniok, izan gara galtzaniok,
irabazleak ere galtzaile izan dira, hildakoak ere alterdi guztietan egon direlako. Eta nik hori euskal literaturari falta botatzen dutzat. Alde hori hortatik gitxi edo idatzi ez dugun, ezta? Beste hoien ikuspuntutik arek ere ziren, arek ere bizirik atara ziren, ezta? Irabazleak esan nahi dut, ezta? Ez dakit, nik igual puntu horritxiko nuke eta segituko dugu barbetan kontu honetaz. Eta ziko naz esaten, oso berandu kontu dutu nintzela Euskal Herriaren historia eskendule Euskaldune konteu. Euskal Herriaren historia konteu dozkuela espainolek, Euskal Herriaren historia konteu dozkuela frantzesek, eta konteu dozkuela azkenean kanpoko, ez da? Eskarala Euskaldunak izen, gure historia idatzi dugunok. Hori horretaz konturutu nintzen berandu. Gero behin konturutute hasi nintzenean horretaz apur bat kezkatuten, konturutu nintzen historia liburuetan ez, baina literaturan gitxiendik Euskaldunok bai konteu dugula literatura. Gerra zibilaz, idatzi dugula gerra zibilari buruz. Eta irakurten lehi duten hasite, konturutu nintzen, bueno, nire etxean paseu zanaren antzeko zeu zer paseu zala bebai literaturan, ez? Isiltasunaren literatura izin dala alde batetik, edo izin dala euskarazko literatura, nik ez dut etxetik sekule gerrari buruzko aitamenik entzun, espada ni amamari edo aititeri sakatuten hasite, eta gure aititek 80 urte eukizitu zenean, entere nintzen zeneteko zala eta pasionaria hasi biltzen zala, Jacinto Garandiaran, eta egon zala hiru urtean galdute gerran, eta gure amama ibili zala gure aite gaz eta bere nebarre bakaz topetan estatu osoan zehar, hiru urtean. Holan gauzeko jakin neuzen, aititek 80 urte eukizitu zenean, eta nik jago behitik gora, ez da. Ni 74koa naz, eta Franco urren urtean hil zan. Hemen ezetu hori, ez da. Isiltasunaren literatura. Gure belaunaldiek ez dagoen ez horrein buruzko behintzet eskuntza, ez eskuntza araututik, ez beste inondik, ez elango informazin hori jaso, neuk espan eben euki alango interesik, akaso ondin jo be, eneuen esariak ingo usteot, euskaldunon artean be, euskarazko literatura gerrari buruz zer idatzi dagoen oso gitxi dakigu, ez da. Batez be, euskarazko literatura euskaldunok, ez dugulako askorik ez duten. Azkenean, transmisioa, jakintzaren transmisioa, jasotzen dugu, etxetik, edo hezkuntza araututik, edo kaletik, edo komunikabideetatik, bat ez bezta. Eta guk horreri buruz uste dut, ez etxetik, ez kaletik, ez hezkuntza araututik, ez komunikabideetatik, ez dugu jaso. Eta jaso duguna argita garbi frogatu da manipulatutakoa izin dela, guzur esan duzkuela. Literaturaren, gerrari buruzko euskarazko literaturaren beste erronka bat izin da gezurraren egia topetia. Gezurraren gainean eraikitako egia. Horren azpian, egia bat topetia ez, eta bilatzea ez da. Zuek nik baino hobeto dakizue, zer zabaldu zen esaterako, Gernika erre zeurienean, zabaldu zen azan gorriek erre zeuriela, eta gaur egun oraindik asko kondino hori defendidu iten duri ez da. Probatuta dagoenean, be. Orduen, guk nondik nire belaunaldiaz nabila, nondik jaso dugu guk horri buruzko gerrako kontuak nondik jaso dugu. Jaso edo bile joan gara, literaturatik eta kantutik, ez. Gero, igual, Laura gengo duxeago zer idatzi dan eta, ez, epeka eta tarteka, baina nik esaterako gerrari buruzko informazio asko eta kronika eta ezetu dut historiko gizar paseu zen, Joseba Tapiak atara zegoen Agurrin txorta maite diskotik, ez? Hor dauz Salvatore Michelena, Basarri, eta beste askoren bertzoak, eta horrek kronika direz, ez? Hor kontetan deurie, gerra neurek zerbiz izan zeurien. Bertzolaritzaren bitartez, ahozko literatura esan daigun, idatzizkoa ziren asko, jaso dugu horreri buruzko informazioa. Gero apurtxu bat gehiago lehidute eta aztertute, konturututen gara, zensurari aurre egin behar esan dutzola, euskarazko literaturan, ez da?
gerra galdu egin gendun, euskaldun batzuok, ze, claro, irabazi behin zerbien euskaldun batzuok, josik esan dago moduak, Euskal Herrien danak ez ziren abertzaleak, Euskal Herrien herri guztietan egon ziren Frankoren indarren aldekoak, eta orduan galtzaileak batzuk izin gara. Kontue da, akaso, galtzaile horrek arduretu direla gehien gerraz idazteaz, gerrari buruz idazteaz. Ez? Edo bintzen nik lehi duten literatura gehiago izan dela galtzailearen. Igual Josik lehen gota duen erronka horri erantzun modotzegu bigarren bueltan, ez? Baina lehi duten badoz euskarazko literatura gerrari buruz bintzet 2000-garren urtera arte da derrotaren epika bat. Galtzailearen epika bat, eta hori oso sartuta deko euskaldun. Uste dut geure belaunaldietaraino, be. Eta batez be, uste dut Euskal Herria sujeto politiko deko nontzako, edo abertzaleak garen nontzako, ezta? Abertzaleak garen nontzako, oin igual beste aize batzu datoz, baina oinarte esango neukeni, gu barru-barrutik eukidugula galtzailearen zena barruen sartut, ezta? Eta esaten dugunean, euskaldunok zapalduen gaituela, bueno, horrea gara behioan algara, ez da, edo Nafarroako konkistara, baina urrekoa da gerra zibila. Eta hortik datorku guri galtzaile, zen oso handi bat, ez da. Gero hor dator, heroikotasunarena, bai, oso paradogikoa da, ez da, lehi duten baduzu ez, gerra egozan bitartean idatzi ziren bertzoak eta gerora etorri ziren zenbait idazlan euskalduna heroe bezala agertzen da, ez? Heroia. Galtzaileak, baina heroia. Nortasuna zan orduan mantendu behar zana, euskaldun zena, eta orduan idazten zana, nik behintzat edo, eta kantetan zana, irakurri dutena da, galtzaileak, baina heroia. Desagertu ez talako. Zutunik gauzelako, ez? Gernikako arbola da, simbolo haundiena horretan. Lehi duten zabizela, inbeste lehi duten zabizela, eta idazteko auto egiten dozunean, momentu batean esaten dozu eta idatziko dut nik gerrari buruz. Behin nik ez dut gerrari bizi izen, ez? Orduan, zer idatzi leike gerra bizi izan ez dauena? Ze motivazioak izen kezu gerrari buruz idazteko. Espadozu bizi izan, etxean espadozu giro hori euki, inok espotzu ezer esan, dana zeuk zeure kabuz topeu bat dozu, minik urreko minik espadozu sentidu, zer idatzi zen gerrari buruz. Manikeo ez izateko, esposik esaten dagoen ez. Adibide bardini erabili geinke guk, zegaitik euskarazko literaturak ez dago, aipamenik behiten azkeneko 10 urteetan, ekialde hurbileko gerrei buruz, zergaitik ez dugu idazten Siriako gerrei buruz, zergaitik ez dugu idazten zergaitik hilten deurien Gaddafi moduko bat, naiz eta ez dakin horretzat ditadoria izan, ez? Hain era ankerrean, telebizatuan edo Bin Laden, ez? Irakeko herriaren sufrimentuari buruz, zergaitik ez dugu idazten euskal idazleak. Gerrari buruz, ni ez dut idatzi, oingoz ez dakit idatziko ten. Bueno, ez dut idatzi gerra zibilari buruz. Gerrari buruz uste dut idatzi dutela. Uste dut idatzi duten guztien gerrari buruzko izin dala. Ez dutelako besterik esetu, ez da? Ez gerra guk esetuten dugun bi bandoen arteko artilleria eta horren ejertzituen artekoa, baina nik bai bizi izan dut beti gerra giro bat, ez? Oin dara gitzir arte, eta beti idatzi dut hori. Ba, idatziteko autu egiten dagoena gerrari buruz, ba, idatzi lehike, egin lehikena da, testigantza jaso, gerra hartan, gerra hori bizi izan zeurienen testigantzak hartu eta horreri buruz idatzi. Egin zeinkena da gogo eta egin, ez? Naiz eta bizi ez izin, ba, bueno, lehi duten dozuna gaz, gogo eta bat egin, ez? Zeure gogo eta idazle moduen eta persona moduen egiten dozun gogo eta. Eta beste aukera bat da fikzio egitea, ez? Ba, Josik aukeratu dagoen bidea, ez? Esaterako, ez? Hartu han paseuko gertakari bat edo persona bat edo bueno, berak bere txetik bizi izan dago, ez da, baina hartu eta horregaz fikzio bat egin, ez? Idazleak egiten dagoena da, bere historia zati horren ez dugu esango interpretazioa danik, baina eraikitzen dago berez paseu esana eta akaso
berari pasetiak guzteu izango jakona, ezta? Literaturak emoten dutu aukera hori. Literaturak dana guantetan dugu, edo zerri datzi zeinke. Oso librea zara, edo zerri datzeko. Eta oso ausardia emoten dutu literaturak, ez, papela betetuteko, edo zerri datzi zeinke. Baina, nire izaterako interesatzen jat, gerrari buruzko literatura, minak sortutako literatura. Azkenean hori, nik uste dut hori dalako benetan idazle batek aporte baldutzola gerrari eta literaturari, ez da? Eta niri behintzat gerrari eta literaturari buruz idatzi dizenetatik minetik sortutako obrak edo direz gehien ukitu naurienak. Adibideak asko da, Laurak igual gero aitatuko ditu, ez? Zerk erasaten dago idazle bat, zen minek eragiten dutzo gerrari buruz idaztea. Zer, gerra, bueno, orokorrean, ez da, gerrak etenbakoak izin dire gizakiaren edo personaren historia. Gernika esaterako, simbolikoki euskaldunentzat gehien emondagoena da, idazteko orduan, Gernikari buruz da guk, iaia gehien idatzi, Gernika da gai, ez, gai nagusia, akaso. Euskarazko literaturan, ez? Oindala gitxi arte. Hor irakurtzen duguna zer da, nondik sortutakoa da. Minetik sortutako literatura bada. Baina bizi izan ez dagoenak, ze min eukileike horreri buruz idazteko. Edo eta Jimenez izango da, idazle gerrari buruz gehien idatzi dagoen euskal idazletako bat. Ez dut esango igual, gehien idatzi dagoena, hortik ibiliko da, ez? Baina esaterako, ba, Omar Navarro poetaren gaitxizena az idatzi zegoenean, bere poema dira minaren poema batzu, osea, minetik sortutako poema batzu. Eta berak ez egon gerra bizi izan, gerra ostia baino. Baina hor min ikaragarri bat agertzen da. Eta niri behintzat hori da interesatzen jatana. Historia, berez historialariek kontatzen deuriela, baina nik askoz gehiago igual ikasi dut, holako liburuak irakurrita, benetan zer izan zen, gerra, zer suposatu dutzen gerra euskaldunei. Eta, oraingoz behintzat, aldeko oso gitxik idatzi dauri euskeraz. Ez? Irabazle suertatu zirenen, nahiz eta zut dinosu moduen, gerra batean inork ez dauen irabazten, bueno, batzuk irabazten dauri. Ekonomikok ere bai, asko gainera. Ez? Eta eskubide batzuk irabazten deitu ez, gure kasuen behintzat, oinarte betikotu indirenak, ez? Orduen, nik alde horretatik niri esaterako gatsa egiten jate planteatzea neure burueri, ba, idatzi behar dutela irabazle suertau zen persona baten ikuspuntutik, ez? Oso gatsa egiten jate. Akaso beharko neuke ariketa hori, ez? Baina oso gatsa egiten jate. Ez dutelako bizi izan eta ez dutelako horren minik, ez da? Gero, aztertzen baduzu bebai, gure gerra osteko literaturan behazko idatzi dana, ez? Herri baten galerari buruz idatzi dugu, hizkuntza baten galerari buruz idatzi dugu, familia apurtuei buruz idatzi dugu, erbesteari buruz idatzi dugu, eta erbestetik idatzi dugu, herri minez idatzi dugu, ez? Kar, hori da, zu bizi izan duzun sentimentu bat, ez? Edo bintzat etxean eukidu duzuna, eta zure nortasuna, zure izakeria, zure ikuspuntua, era bat baldintzatu dagoen sentimentu bat. Ba, nik ondino ez tekot sentimentu hori, orduan, nik idazten, idatzi beharko banau gerrari buruz, zuzen-zuzenean, oso gatsa ingo jatan, idaztea irabazle sortatu ziren horren ikuspuntu. Nik hartu dut lehenago nola eragin duen gerrak belaunaldi ezberdinetan. Hau da, gerra bitartean, momentuan, gerraen ostean eta gaur egungoan, ez? Eta ikusi nola jokatu duten idazleek edo nola eragin dien gerrak hiru belaunaldi horiei.
kontuan hartuta Josik esan duen hasieran, gerra aurretik hemen zegoen giro literario kulturala ikaragarria zen. Ikaragarria, hemen Bizkunde bat zegoen eta Joko Foralak eta hemen zegoen Europatik ekarritako joerak eta simbolismoa eta pilpilean zegoen euskal kultura, euskaraz egiten ari zen kultura bat Europako maila berean. Eta gerrak eten egin zuen hori, itzelezko haustura izan zen, eta lehen Josik kaldetzen zuenean zer da gerra, nik pentsatu da lehena izan da, etena. Eta bigarrena izan da, estalkia. Estali egin da, pasamortu bat gelditu da gerraren ondorioz. Baina horiek izan dira burura etorri zizkidan lehenengo bi hitzak, ez? Gerra bitartean, idazleak harrapatu zituen oraindik egiten, aurretik egiten zutena, eta segitzen zuten egiten zeukaten eremuan, esate baterako bi aldizkari periodikoetan eta bi egunkarietan. Bi ziren PNV-renak, bueno, lau hobeto esan da, bi EAJ-renak, Eguna eta Euskadi, eta beste bi Partido Komunista, Euskadikoa, Herria eta Euskadi Roja. Eta hor agertzen ari ziren novelak, zatika garaian egiten zen moduan, eta lehenengo kontua da novela horiek amaigabeak direla. Ez ziren amaitu. Esate baterako Domingo Arrutik idatzi zuen, idazten ari zen novela bat, lehenengo 9 zatiak atera ziren. Ez dugu ezagutzen novela horren amaiera. Eta idazten ari zen bitartean kontatzen zuena zen, ba, zenolako harremana zegoen bikote baten artean eta gerra karrapatuta bat aliku batean gelditu, bestea beste aliku batean ezin elkartu eta bazeukan kutsu kostumbrista, kutsu erromantikoa, baina oraindik gehiago zen ezustea, hau da, oraindik ez asimilatzea gertatzen ari zena eta aurreko bizitzarekin segitu nahi eta ezin. Eta hori ikusten da esate baterako, ba, Domingo Arrutiren novela horretan Loretxo deitzen da, Loretxo zen neskatoren izena, eta antzekoa ikusten da ere, ba, Ustaro izeneko beste novela batean, Tomas Agirrek idazten zuena, edo Arosena, edo Andueza, edo beste idazle batzuk. Eta ikusten da beste zaugarri moduan, batetik hori kostumbristak dira, erromantikoak dira, oraindik dauzkate gerra aurreko ardurak, gerra aurreko harreman familiarrak, afektiboak, baina hori momentu batean eten egiten da. Eta azten da planteatzen literaturan, azten dira beraien identitate zantzuak bilatu nahian, esate baterako ulertu nahian zer gertatzen ari zen, zer gertatzen ari zitzaien. Eta hori ja, azten da lehen momentuko horretan, hiru urte horietan, gerra bitarteko literatura lanetan. Eta esate baterako aipatzeko da, zera, Mañariko, Errose Guztintzaren liburuetan, hainbat liburu, ba, badago ardura bat definitzeko bere lanetan nortzu diren. Hau da, bere kasuan, ideologia kristaua, ideologia oso erlijiosoa, kontraesanak aipatzen ditu, eta batez ere, momentu batean, EAJ-aren dudamuda horietan, kibro bat egin zuten gogoratu Santoña, mundu guztia dakiz gertatu zen, berai, errenditu egin ziren italiarren eskuetan, eta gero azkenean erabaki zuten Errepublikaren alde egitea. Ezen izan lehen momentuko erabaki bat. Erabaki hori gerora etorri zen. Eta orduan konturatu ziren bando berean zeudela errepublikarrekin. Hau da, benetan elegitimoa zen gobernuarekin, baina errepublikanoak ez ziren kristauak, ez ziren jainkoa talde gezarra, ateoak ziren, eta orduan hor kontrasen batzuk sortu dira. Sortu ziren benetan oso deigarriak. Eta literaturan badago alegin bat esateko, bueno, nor gara gu. Ez? Bandu honetan gaude, baina bandu honetan gauden guztiok ere eskara berdinak. Oso interesantea da Edortaren kasua. Nola ez da interesatuta egongo Edorta Jimenez gerra kontuan, bera baldin bada gerraren produktua, nolabait izatearen. Aita Jimenez
Gaztelatik etorrita errepublikanoa, ateoa, gerra prisioneroa, ekarri zuten Euskal Herriera Bermeoko trena egitera. Eta han ezagutzen du Antonia Ormaetxea, euskaldun peto-petoa, kristaua, lege zarrekoa. Maitemindu, eskondu eta dorta jaiotzen da. Jimenez Ormaetxea. Eta Antoniak orain gutxi edortak idatzi du eta argitaratu du horregatik kontatzen dut hemen. Gogoratzen zuen nolako eztabaidak zituzten etxean aitak eta amak. Eta amak aitari, eta zuek ateoak zegoen erruz galdu genuen, eta zuek kristauak meapila zegoen erruz galdu genuen, eta zenaren mazteak. Eta edorta dugu horren emaitza, horren produktua ez. Hau da, kontrasan horiek literaturan ere agertzen dira. Agertzen da, duda-muda asko, eta horren literatura erabiltzen da bizkat identitario moduan, identitate zantzu horiek bilatzeko. Bigarren belaunaldi bat da, ja ez gerra zuzenean bizi, baizik eta gerra pairatu ondoren, jasan egin zutenak, erbestera joan behar izan zirenak. Eta zeharo aldatzen da panoramika. Grisa da, lehen momentuko ezuste hori edo kolpe hori, orain ja da zerteza bat. Orain ja badakite, gerra aldu dugu eta gu gara galtzaileak eta erbestera doaz. Eta orduan hor sortzen da estalkia, ez? Hau da, hor bi fenomeno daude. Batetik, kanpora doazenak aldutena, alduten moduan idazten dutenak, eta gainera gauza gehigarri batekin euskeraz idazten zuten, eta orain bizi diren lekuetan euskeraz da existitzen. Euskeraz da kaleko hizkuntza. Euskeraz idatzita, beraien inguruan daudenek ezin ulertu. Eta hor, testimoni ikaragarria daude, ez? Martin Ugalde batetik hasita, gainera Martin Ugalde oso kasu interesgarria da, berak nobelatu izan duelako prozesu osoa. Gerra bizi, erbestera joan, familia bat sortu Venezuelan eta hueltatu. Benetan, oliopopa ipintzekoa da, itzulera baten historia, bere azken dengotariko nobela, ez da azkena, azken dengotarikoa, erabaki zuenean, semealabakia nagusi zirela, Venezuelan gelditu eta bera hueltatu emazterekin Euskal Herriera. Eta nobelatu izan du, hain zuzen ere, 40 urteko drama hori. Nobelaz nobela egin du, ez? Baina beste askok ere alde egin behar izan zuten, eta segitu zuten planteatzen, lehen biek Josik, Josik eta Gotzonek esan dutena. Hau da, anaien arteko gerra ere izan zela. Eta oso deigarria da esate baterako, zera, idatzi zuen nobela, Neronek tirako nizkik, Sebastian Salaberriarenak, novela guztiz autobiografikoa, non anaia batek tiru ematen dio besteari. Eta hortik dator novelaren tituloa, Neronek tirako nizkik. Hau da, neuk egin dizut tiro zuri anai, ez? Deskontzertu hori, hau da, hainbat nobeletan agertzen da esate baterako justifikatu beharra geu gara karlisten ondorengoak eta ez dira erreketeak. Erreketeak beste bandoan egon ziren, Frankorekin batera, baina benetan ondorengoak, heredero legitimoak, karlista haienak geu gara nazionalistak. Ez? Eta tematika hori ere hainbat nobeletan agertzen da, badagoelako behar izana edo sentimentu bat justifikatzeko nortzu ginen zer egin genuen eta zergatik hartu genituen erabaki horiek, egoera honetara ekarri gaituzten erabaki hauek, ez? Baina dramatikoagoa baino alde egin zutenena da gelditu zirenena. Zentsura gogorra da, baina autozentsura destruktiboa da guztiz. Autozentsura da norberak bere buruari debekatu egiten dionean kontatzea. Eta benetan, ez dut astuko inoiz, behin Eusebio Urkiaga entrevistatzera joan lekitxora, urtetan idatzi gabe, jakinda bere lagun mina, lagoseta, fusilatu zutela Gernikan, hain zuzen ere, bombardaketaz jakin zuenean, bera momentu hartan zen Bilboko arduraduna intendentzian,
eta Gernikara joan zen bere begi zikustera han gertatutakoa, guztiek esan ez joan, ara joan, preso hartu, Gasteizera eraman, eta egia da, egon zen alegina kanje bat egiteko, baina azkenean kanjea pasegoen adostuta, eta bi ordu lehenago fusilatu zuten, Gasteizen. Ba, Lagoseta eta Erkiaga lagun minak ziren biak. Eta Eusebio Erkiagak atera zidan kajoitik, tiraderatik atera zizkidan bi eriotz zigor. Bi eriotz zigor. Eta esaten zidan, nola bizi naiteke ni bi eriotz zigor izan dituela eta hemen nago bizirik eta nire lagun mina benetan idazlea zena, kontatzeko zeukana, zer esana zeukana, hilda. Eta nik bizirik. Ernaz, ez da indignoa esaten zuen idazteko. Eta niri hori zeharo gogorra iruditzen zait. Hau da, ez zentsura besteek inposatutakoa, baizik eta norberak bere buruari ezarritako zigorra, izilik egotearena. Adibide moduan, lehen Julenek aipatu du Euskal Preneko lehendakarian izela, lehenen hirugarren aldiz sortu zenean, sortatu zitzaidan izatea lehendakaria, lehenengo lehendakariak izan ziren, edo lehenengo batzorde, zuzendaritzako batzordekoak izan ziren, Jokin Zaitegi, Jon Mirande, Txomin Peien, Andima Irinagabeitia. Bilerak Parisen egiten zituzten, eta Parisen saiatzen ziren Euskal Literatura berpizten. Baina erbesteak berak eraman zituen bata Parisen gelditzera, bestea iparraldean, Zuberoan, Hegoaldean eta Guatemalan. Internetik gabe, fazik gabe, e-mailik gabe, urte betez iraun zuten. Ezin izan zuten gehiago mantendu euskalpen hura. Hau da, euskal idazleen bilkura nazioarteko erakunde batean. Eta hori ere nahiko sintomatikoa da nola zen ia ezinezko mantentzea kultura, euskal literatura bat egoera latz horretan. Eta hirugarren belaunaldia, eta gero hirugarren bueltarako txiko dut, ez nuke gustatu nahi, hirugarren belaunaldia da, gerora, hau da, ja, berrogeta hamar, hirurogeigarren hamarkadatik aurrera jaiotakoak, ez? Eta idatzi egin da gerraz, zerrenda Arrietan, Jon Mari Irigoien, Ignacio Mujika Iraola, Joseba Zermendia Bera, Atxaga, Patxi Zabaleta, Patxi Urkizu, Xabier Montoya, Ramon Zerbitoria, Noski, Edorta Jimenez, baina horiek dira ez garaia bizi zutenak eta ez ondorengoa ere, baizik eta hirugarren belaunaldi bat. Eta hirugarren belaunaldi hori, ba, Euskal Gotxonek esaten zuena, ez? Legitimitatea badago, noski, baina ikuspuntu aldatzen da izugarri. Oso oparoa, oso interesgarria, baina beste ikuspuntu bat. Lehenengo bi belaunalditako ikuspuntuak dira, ba, pizkat serio pentsatu eta negarrez esteko modukoa, ez? Nola zapustu zen oso emankorra zen literatura bat. Eta goigarren multarako utziko dut.